Sustrai, atletik zale sutsua da, baina sutsu itakoa gainea. Eta gaur gauean, bainat, ainorgago izanik, errealzalea esan beharrik ez dago dela. Afaltzeko garaian esan dit, ea datorren urtean erreala lehen mailara igotzen den, eta hartaia 6 puntu seguru ditugu. Lehen genbiltzan katuta txakurran erara, taspaldian bastante baretuak gara, ea igotzen zareten lehenengo mailara, derbi gabe bizitza aspergarria da, larai, laralai, laralai, aspergarria da.